Sagardotegia aste burutan zirko bada. Hau, hemendan benetan apreziatzeko zer dan hau etorri berda asten zehar. Hola, aste arte eguerdi baten, aste azkenean iluntzian, hola, hor bai apreziatzen dela. Hau murtxanten egin da, beira. Hau gaztainondua da. Hemen sartuko ia, hemen 3.000 bat litro la sartuko ia. Jendiak ez dakidaten, basoa goraino betetzeu. Hola ez, ira. Basoa hola jarri berda, okerka ez? Sagardoa puskatu inberda. Hortxe, puskatu. Iepa! Hemen, gutxi eta maiz. Oaindik etorri gabe dago, Hau, ez daka gorputzik, txinparta gutxikoa, koloria ere eskaxa. Esloveniatik ekartzen dituzte sagarra eta gero nabaritu itea, klaro. Guk etxean iten dugu sagardua txalaka sagarrakin eta alde harra. Inoxidablekoa behintzatu bian galda. Aixintxo! Irikizak inoxidablekoa mesedez! Sagarduako, baina txoretu algea.